eskubialdean izena eman, saioa hasi, botoian sakatu. Erabiltzailea baduzu, datuak sartu. Berria bazara, izena eman, sakatu. Datuak bete. Itzartzuak duten eremuak, nahi eta nahi ez, bete behar dituzu. Zure postan jasoko duzun korreoa baieztatu. Webgunera bueltatuko zara eta saioa hasi. 2. Eskaintza eskuratu. Erosi nahi duzun eskaintzan, eskuratu botoia sakatu. Unitate kopuru aukeratu eta saskira gehitu. Erosi orain botoia sakatu. Datuak bete. 3. Ordainketa modua aukeratu. Bi aukera dituzu, PayPal zerbitzua edo kreditu txartela. Eskaera berretsi, botoia sakatu. Txartelaren datuak edo PayPalekoak bete. 4. Agiria inprimatu. Erosketa amaitzean agertuko zaizu eskaeraren informazioa zure agiria da, inprima ezazu. Zure kontuan nire erosketak atala ere baduzu. E-postan ere izango duzu agiria. Adi! Testu hau agertzen bazaizu, erosketan akatzen bat egonda. Saiatu berriro edo zure bankuarekin harremanetan jarri. Gurekin harremanetan jartzeko euskontu.com. Info abildua euskontu.com.